Kaixo, ni Unaz naiz. Eta ni Lander naiz. Gure ipuina Carlos Beratzatxoaren bila dabil deitzen da. Carlos Beratzatxoaren bila dabil. Carlos triste dago. Ez du aurkitzen Beratzatxoa. Aita, lagundu! Ez dut aurkitzen nire Artzatxoa! Itxaron apur bat dutxan nago eta erantzun dio aitak. Carlos osorturi dago, bere Artzatxoa oraintxe nahi du eta. Lagunduko diogu bilatzen! Nire Artzatxoa nahi dut, aurkitu behar dut. Edo beharen azpian egongo da. Laguntza emango diogu Carlosi. Esan denok batera. Ez dago beharen azpian. Non egon daiteke nire Artzatxoa? Maiaren gainean egongo da! Baina, ez dago maiaren gainean. Deno batera esango diogu Carlosi. Ez dago maiaren gainean. Carlos, negartxo bat botatzen du. Non egon daiteke nire Artzatxoa? Gelan bilatuko dut alkiaren inguruan, baina ez dago alkiaren inguruan. Denok batera esango diogu. Ez dago alkiaren inguruan. Carlos gero eta tristeago dago. Beste malkotsu bat ateratzen zaio. Ez dago nire Artzatxoa aurkitzerik, zer egin dezaket? Bat-batzean armairua gogora etortzen zaio Carlosi. Armairuaren barruan egongo da. Korrikaldoa eta armairuaren barruan begiratzen du, baina ez dago armairuaren barruan. Denok batera esango dugu. Ez dago armairuaren barruan. Carloseri beste malkotxe bat ateratzen zaio. Nire Artzatxoa aurkitu nahi dut, non egon daiteke? Atearen atzean begiratuko dut. Ez dago atearen atzean. Denok batera esan. Ez dago atearen atzean. Carlos gero eta goibelagoa jartzen ari da. Nire Artzatxoa aurkitu nahi dut, non egon daiteke? Zerbait bururatzen zaio. Badakit, hostailuaren kutxan egongo da. Baina, ez dago hostailuaren kutxan ere ez. Deno batera esango diogu Carlosi. Ez dago hostailuaren kutxan. Carlosek ezin du gehiago jasan, eta negarrez hasten da. Nire Artzatxoa aurkitu nahi dut, non dago? Carlos bakarrik dago bere gelan eta negar zotinka dago.
Carlos gaixoa, bere artatxoa aurkitzen lagunduko diogu. Ikusi alduzue bere hartatxoa nonbait? Bai, ohearen gainean dago. Carlosi, denok batera esango dio. Bai, ohearen gainean dago. Amatxo joan beharra zeukan eta ohearen gainean utzi du. Carlosek berarekin lo egin dezala. Orain, Carlos, pozik dago.